Gurian... Benito Lertxundi naiz. Abeslaria, konpositorea, gitarra jolea, eta hori joko semia. Hori jo, herri zoragarria da. Deneti dauka. Itxasoa, mendia, itxasoa, arrauna, bisigu paregabiak, eta honena, hori joko jendia. Iexi, dibidoria. Hau ez da hori jokoa. Hori! Kantuan aritzeko bi gauza dira garrantzitsuak. Eztarria... eta ze kantatua eukitzea. Inspirazioa etortzen ez denean, teknika desberdina daude kantuak sortzeko, eta nik badut nire teknika propioa. Baldorba. Oi, Baldorba. Herribera. Herribera, herribera. Earra. Amezketa. Amezketa maite, atzo goizeaniko... Ez dakipa. Nire melenagatik askotan galdetzen ditate. Ea garai batean diputazioko mazeroa izan nintzen ala. Nola mantentzen dudan nire adinean halako melena politia. Ez uste, nire lanak izaten ditut hauek gobernatzen. Hori joko pelukerita guten naiz hastian nirutan. Eta batez ere arazoak izaten ditut goizian jekitzeakoan. Abeslari batentzat zuzenekoa izaten da sorkuntza lekurik hunkigarriena. Ni jendearen erantzunak betetzen nago. Hurrengo kanta hori joko mendixka batean hasian nenbilela. Udazken loreak inguruan, haizearen fereka nire masailetan. Bukatzeko, nik hobekien egiten dakidan gauza eskainire dizuet agur moduan gorgorito bat. Onai geldi goztila. Errekorra dakagu gure saioan! Inork ez du asmatu labastetan zen bertsolari den gure panelan ezkutatzen dena! Harrigarria da benetan, 750.000 eurotan dago lapikoa! Ea nork eramaten duen! Aurrera deia! Miga? Xanta! Pues zepan, Bai, ni Xanta naiz, bai. A ber, Santa! Ba, lakizu ze bertsolari dan, hemen atzian da ona! Jakin gau da. Bai? Bertsolari ez dakit ba, pista bat emango aldia zuen. Pista? Pista nahi alezu, Xanta! Bato, pista! Ba, lakizu zein dan bertsolaria! Lazkao txiki. Ez ba, ez da lazkao txiki! Ni lazkao txiki jadana esan dut, Pista gehiago esan dao. Ez dakit ba, behin zumaian abestuzun Liza Zoegain eta Agirrekin. Zumaian! Jazta!